Elkarrizketak etenda egon ondoren atzo elkartu ziren berriz, zuzendaritza eta sindikatu bakia 9 ordu iraun zuen biliraren ondotik, adostu zuten behar ginen soldatak 6 igotzean aurten, eta beste 2,25 urtero 2023-tik, 26 horrez gainera, 4.000 euroko aparteko ordainsari bat jasoko dute langileek hurrengo nominarekin batera, iazko urteari dagokiona eta beste 500 euroko sari bat hitzarmena sinatzeagatik. Beste 2 sari ere onartu dituzte biak ekoizpen helburuak lortzeagatik jasoko lituzketenak 2.500 eurokoa litzateke aurrenekoa eta 500 eurokoa bigarrena. Beste berritasuna lan malgutasunean dago, ez duten gaueko 6. txanda ezarriko sindikatu guztiek eskatu moduan, eta beraz orain arteko 20 eguneko kopurari eutsi diete urtero. Hala ere, adostu dute arau batzuk jartzea malgutasunari. Enpresak hilabete hasi baino 10 egun lehenago jakinarazi beharko die langileei asteburuetan lan egingo duten edo ez, eta soilik salbuespen gutxi batzuetan baino ezingo dute egokitu egutegi hori. Arratsaldeon guztioi, langile batzordearen gehiengoa ordezkatzen duten sindikatuak UGT, Comisiones Obreras, Ekintza eta PIM pozik azaldu dira akordioarekin eta azpimarratu dute proposamena ona dela langile guztientzat besteak beste egonkortasuna bermatu eta erosteko ahalmena berreskuratzeko aukera emango dielako. Ordea, LAB eta ESEKA sindikatuentzat adostutakoa ez da nahikoa. Egoera horrela, Mikel Díaz de Alda Merceseko Orabeko ordezkariak Hamaika telebistari azaldu dionez, Gasteizko fabrikaren ekoizpena gelditu dute gaurkoan ere, langileen 95%ak greba egin baitu. Greba eguna ongi doa, ekoizpena geldiri dago, aurreko astean bezala 95% inguru gelditu egin da, orduan guretzat hori pozgarria da, eta horrek plantilla aurre akordioekin ez dago lado islatzen du. Orduan biharko eta txiko berriro greba dituko dugu, asanbladan hori galduta gero horrela onartu da, gehiengo handi batek esan du hurrengo 2 egunetan greba egitea, eta horrekin jarritu dugu, orain piketea ditugu eguerdian eta gauean, eta joango gara ikusten, baina espero dugu, esan bezala, inor lanera ezartzea. Bigarrenez, KPI kontsumo prezioaren indizea 2 zifrara iristeko atarian geratu da. Hego Euskal Herrian martxoan 9,6ra heldu zen eta ekainean berriz 9,7ra. Edo nola ere, azken 3 hamarkadetako kopururik handienak dira horiek eta arazo handia dira, batez ere, maila ekonomiko apala duten herritarrentzat haiek sufritzen dutelako gehien prezioen garestitzea. Maiatzetik ekainera 1,1 handitu dira prezioak, ergaiak berriro asko garestitu direlako, 1,39,7 eta elikagaien eta edari ez alkondunen prezioa ere asko handitu delako. Igoera are handiagoa zatekeen baldin eta argindarra sortzeko gasari gehienezko prezio bat eman izan ez balioten. Neurri hori ekainaren 15ean jarri zen indarrean eta lehen egunetan ez duen eragin handirik izan. Ekainean berriz 15 euroan ordaindu dute argindar megawatt orduan tarifa arautua dutenek. Kopuru handienetan 3. abenduaren eta martxoaren ondoren. Hala, argindarra merkatzeko tresna izan ez balitz, 474 eurora iritsiko litzateke megawatt orduan. Hau da, 1,5,6 garestiago. Ekaineko datuak erakusten du beste sektoreetara edatzen ari direla gasak argindarraren prezioan eragindako garestitza eta Ukrainako gerrak petrolaren merkatuan eragin duen eskasia. Enpresak garraio eta ekoizpen kostuen igoera beren produktu eta zerbitzuen prezioetara eramaten ari dira. Azpiko inflazioan ikusten da, prezioen goititzea zabaltzen ari dela, ekainean 5%ra heldu da azpiko inflazioa, hau da atal gora beratsuenak elikagai freskoak eta energia litzatekenak kontuan hartzen ez dituena. Hori bai motelago ari da handitzen indize hori 0,7 puntu. Bada elikagaiak aipatuta nazioartera begira, Ukrainak eta Errusiak aurrez aurre negoziatuko dute gaur, Turkian Ukrainako portuetan pilatuta dauden elikagai kargamentuak nola merkaturatu adosteko 2 herrialde horietako bakoitzak ordezkaritza militar bat bidaliko du Istanbulera, eta Nazio Batuen erakundaren begirale talde batek gertutik erreparatuko die elkarrizketei helburua izango da Ukrainaren eta Errusiaren arteko gerraren ondorioz are larriagoa bihurtzen ari den elikagai krisia arintzea. Errusiak
Sailburuak hainbatetan adierazi du prest dagoela Ukrainako zerealen esportazioa bermatzeko neurriak hartzeko Moskuk baina baldintza batzuk betetzeko eskatzen dio Kievi. Ontziak kontrolatzeko eta ikuskatzeko aukera izatea, armen kontrabandoa eragozteko eta Ukrainako gobernuak provokazioei uko egitea. Ukrainako armadak sare sozialetan salatu du Moskuren asmo honeko keinuak ez direla baina zintzoak eta informazioa manipulatzea egotzi dio. Hala Kievek ere bermeak eskatu izkio Moskuri Errusiak kontrolpean ez dituen portuen segurtasuna ziurtatu nahi du, besteak beste Odesarena eta Kremlinek horien aurka eraso ez egiteko konpromisoa hartzea. Ukrainako gerrak azkartu egin du munduko hainbat herrialdetan jada milioika lagun jasaten ari ziren elikagai krisia, klima larrialdiaren COVID-19 pandemiaren eta gatazka armatuen ondorioz askorentzat garestiegi bilakatu dira oinarrizko elikagaiak. Hala egoera latza zen Ukrainako gerraren aurretik eta arkare gehiago larriagotu du. Gerrak eragin zuzena du elikagaien eskasian, lusai zabalak erretzen dituelako, armadek biltegiak arpilatzen dituztelako eta laboren salmenta apaltzen delako. Gaizalatuta berriz Bart Beteira 25 urte Miguel Angel Blanco Pepeko Ermuko zinegotzia hil zela aurreko egunean lasarten zauriturik aurkitu ostean buruan bi tiro zituela eta baitu zuen 2 egun lehenago 97ko uztailaren 10ean Eibarren. Blanco askatzeko euskal presoak Euskal Herriko espetxetara eramateko 48 orduko epea eman zuen erakundeak. Espainiako gobernuak uko egin zion baldintza betetzari eta epea bete osteanetako kideek tirokatu egin zuten. Gertaeraren funtsean euskal presoen eta haien senidien aurkan eraturiko sakabanak eta politika zegoen, izan ere 90ko hamarkadako tentsiogune nagusietako bat izan zen espetxe politika. Bada efemeridea aitzakin, hainbat omenaldi egin dizkiote Blancori azken egunotan. Gaur esaterako Bilbon Juan Maria Burto Bilboko alkatea izan da haren omenezko ekitaldiko buru eta Gasteizen Ainhoa Domaika Ugaleko Peperen bozeramaileak eman du prentsa aurrekoa urte-urrenaren karietara. Gurean berriz bizikieza izpiden halaxe heldu dio gaiari Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako lehen lehendakari orde eta segurtasun sailburuak. Arrazkirik ez dagoelako, atentaturik ez dago eta horrek ezinbestean dakar ondorio positiboa elkarbizitzarako. Nik orain legebiltzarrean bertan, sarri askotan aurkitzen dut, bere garaian babes antzaileekin eta ibiltzen zirenak eta orain izaten dutenak euren eguneroko bizitza askoz lasaiagoa eta eramangarriagoa dela garai hartan baino. Ikuspuntu horretatik elkarbizitza, elkarren aitortza eta bar nabarmena da, gauza nabarmena da, aurrera pauso handiak eman izan direla, gero egia da baita ere. Indarkeria bazter batean utzeaz aparte, gogoratik eta Eusko Jaurlaritzako beste puntu batzuetatik ere politika bereziak jarri izan direla martxan, memoria, justizia, reparazioaren inguruan ekimenak bultzatu izateko eta martxan jartzeko eta horrek guztiak gauzak bideratzen laguntzen du. Auzitegi Nazionaleko epaile Manuel García Castellonekiaren 21 ditu deklaratzera Mikel Albizu eta Marisol Iparragirre Dignidad y Justizia elkarteak aurkeztutako salaketari men eginda. Epaileak aurreko astean erabaki zuen bi horiek eta Josetxo Arizkuren ikertzea etako zuzendaritzako kide gisa Miguel Angel Blancoren hilketan izan zuten ustezko ardura argitzeko. García Castellonek Iñaki Grazia ere aipatu zuen ustezko arduradunen artean, baina haren delituak preskribatuta daudela ebatzi du. Ikerketatik kanpo utzi ditu berriz Asier Oiarzabal, Juan Kar Iglesias, Vicente Goikoetxea, Jokin Etxebarria eta Carlos Ibarguren haien aurkako salaketa ere aurkeztu zuen Dignidad y Justiziak. Auzitegiak Guardia Zibilak eginiko txosten bat baliatu du Albizu, Iparragirre eta Arizkuren Blancoren hilketarekin lotura ikertzeko. Txostenaren arabera, ez izan arren egile materialak ikertuek omisioz parte hartu zuten ekintza hartan erakundeko organo exekutiboko kide gisa hura geratzeko benetako gaitasuna izan arren halakorik agindu ez zutelako. Arlo politikoko berriak horrela Sanferminetara goaz orain zuzenean espetxeratu egin dute Kuriako atxilotutako bat eta aske daude atxilotutako besteak. Publiko egin den bideo batek erakusten du ukabilkada jaso zuen udaltzainak eman zuela lehen kolpea. Udan Errolankidea dago Iruñean.
San Fermin egunean Kuria kalean atxilotutako 8 lagunetatik atzo arratsaldean horietako bat atxilotu eta espetxeratu zuten udaltzain bati ukabilkada bat egotzi da. Horien artean hainbat delitu egotzi dizkio Nafarroako Auzitegi Nagusiak, besteak beste gorroto delitua, eta hori hala urtebete edo 4 urte artean espetxeratzeko agindua eman du epaiak. Laster egingo dugu bat berriz duen arlolankidearekin, orain baina San Ferminez zabiltzala beste kontu bat. San Ferminetako ohiko zurigorria moreak ordezkatu zuen atzo Iruñeko Gazteluko plazan. Adin guztietako jendea bildu zen Iruñerriko mugimendu feministak ditutako elkarretaratzean. Andreen aurkako erasoak gaitzetsi dituzte bertan, txistuka eta oihuka. Izan ere San Ferminak hasi direnetik 22 eraso salatu dituzte, horietako bat intentsitate handikoa. Konexioa egin dugu eguerdian Amaia Zubieta Iruñerriko mugimendu feministako kidearekin. Momentuz gure datuen araberan 21 salaketa izan dira intentsitate gutxikoak, eta zoritxarrez intentsitate handiko eraso bat, eta hori dela adostutako protokoloekin jarraituz atzo atera zen manifa deitu genion, eta baita ere instituzioak deitu zuten hiritartasunari, hiritarrei baita ere batzeko gure mobilizazioan. Erantzuna, polita zoritxarrez esan behar dela gogorra, eta batez esan zen nahikoa zela txistukada batekin. Amorruz josita gaudela behin ere, jaia 2 urte eta gero, berreskuratzearekin batera indarkeria jasotzearena salatu izan beharra. Eta lerro buruekin bukatzeko Iñaki Ainua hilda, Gasteizko jazaldearen zuzendari izandakoa 40 urtez. Jazalea amorratua zen eta horri esker iritsi zen jaialdiaren arduradun izatera. Haren eskutik etorri dira nazioarteko musikari asko Gasteizan, eta haren ekimenez lortu zuen jaialdiak Europak honen artean kokatzea. 79 urte zituen eta COVID-19ak jota hilda bart. Hain justu atzo hasi zen Gasteizko jazaldearen 45. aldia. Uztailaren 17 musikaz jantziko da Gasteiz, eta 3 puntu desberdin egongo dira. Alde batetik Mendizorrotzan egingo diren ohiko kontzertuak, bestetik printzipal antzokikoak, eta nobedade moduan Jaza Parkean egingo den ekimena. Atzo Euskal Arrobiaren txanda izan zen, Euskadiko ikasleen jaz orkestraren hain zuzen ere. Alberto Ibarrondo jazaldearen zuzendaria. Aurtengo programazioa nahiko zabala da, baina horrela bizkatxo bat hobeto azaltzeko 2-3 zatitan banetu dezakugu. Alde batetik dakagu hori den bezala Mendizorrotza, eta hanukiko dugu talde garrantzitsuena. Beste zutabea izango litzateke printzipal antzokia. Hasiko gara Euskal Herriko Arrobiarekin, ikasleen jazz orkestarekin. Eta 3. zutabe izango litzateke kalea. Hau ikusten dugun bezala, ez? Gasteizko jazaldiak aurkezten duen proposamena berriro jasa kalera eramatea da. Buruetan orain gutxi aipatu eta bueltan goaz Iruñera. San Ferminan 8. eguna dugu gaurkoan, eta goizean goiz 7. entzierroa egin dute momentuz. Aurtengo azkarrena udane Arbeok kontatuko digu. Victoriano del Rio ganadutegiko zezenek 2 minutu eta 14 segundu behar izan dituzte gaur goizeko entzierroaren ibilbide osoa osatzeko. Gaurkoa 7. izan da, azken aurrena eta bihar izango dute azkeneko entzierroa hemen Iruñan San Ferminetan. Esan genezake gaurkoa lasaia eta garbia izan dela, azkarra benetan, eta abiadurak hainbat erorketa eragin arren 6 zauritu izan dira bertan, baina bat bera ere ez da adarkatua izan. Esan bezala bihar izango da azkeneko entzierroa Miuraren zezenekin, eta entzierro ohiko ez gain, ikusi dezakezu bezala hemen atzan ere entzierro txikiak egiten ari dira, Iruñako txikienentzat, eta kaleak beteta ikusi ditzakegu. Eta aipatu dugu espetxera bidali zuten atzo iluntzean Iruñeko Kuria kalean San Fermin egunez izandako istiluen harira atxilotutako pertsona bat. Espetxera bidali zuten atzo iluntzean San Fermin egunez Kuria kalean atxilotu zuten lagun bat, udaltzain bati ukabilkada bat ematea egotzita espetxeratu dute, eta Auzitegi Nagusiak halaxe arrazaitu du desordena publikoak eragitea, autoritatearen aurkako atentatua, gorroto delitua eta lesioak egozten dizkiote, eta hori hala urtebete eta 4 urteko espetxaldia ezarriko diote atxilotu eta espetxeratu
honi. Denera 8 lagun atxilotu zituzten San Fermin egunean, herenegun 3 aske utzi zituzten eta gainontzeko 4 atzo utzi zituzten aske, baina horiek astez aste auzitegira joan beharko dira. Aipatzekoa bestalde zabaldutako bideo batean argi eta garbi ikusten dela, lehenbizi udaltzainak jo zuela ukabilkada, baina honek huts egin ostean, jarraian lagun atxilotu eta espetxeratu duten lagun honek ukabilkada eman ziola aurpegian sudurra hautsiz. Bestetik atzo adin guztietako jendea bildu zen Iruñerriko mugimendu feministak ditutako elkarretaratzean jai hauetan izandako emakumeen aurkako erasoak salatzeko, zer gehiago dakigu Dane. San Ferminak hasi direnetik 22 eraso sexista salatu dituzte eta horietako bat sexu erasoa. Hori hala, atzoko egunean, atzo arratsaldean Gaztelu plazan, Iruñako Gaztelu plazan elkarretaratzea egin zuten emakumeen aurkako erasoak salatzeko. Bertan jendetza elkartu zen Gaztelu plazan eta erakundeetako ordezkariak ere bertan izan ziren gaitzesten emakumeen aurkako eraso horiek salatuz. Beste alde batetik salatu zuten azken egunotan hainbat emakume ziztatu dituzela eta ondoren horiek gaizki sentitu direla edota lokartuta sentitzen zirela. Testuinguru honetan jaiez disfrutatu nahi dutela adierazi zuten elkarretaratzean eta esan bezala jaiez disfrutatu nahi dute erasorik gabe eta emakumeak ere jaien alde direla erasorik gabe. Bien bitartean Nafarroako gobernuak adierazi du erasotzailearen bila jarraitzen dutela eta hori aurkitu arte horien asmoa dela epaiaren aurrean amaitzea eta eraso horiek gaitzestea. Hemen gu jartzen ditugu jokoaren arauak eta denak ez du balio. Beste behin ere, argi eta garbi esaten dizuegu. Ez zineten inoiz gonbidaturik egon. Ez lehen eta ez orain. Emakumeok ere tokia izango dugun jaiak nahi ditugu. Arkoa berriz, San Ferminen azken eguna izango da eta alaxe emango zaie festei bukaera entzun. Gaurkoa 8. eguna dugu eta bihar uztailak 14 San Ferminak amaituko dira hemen Iruñan baita Lesakan edota beste hainbat txokotan ere. Gaurkoan Iruñan gaude eta bihar hemen atzean dugun plazan udaletxe atarian jendetza elkartuko da ohi bezala eta bertan gaixoani abestuko dute jai hauei amaiera emanez. Penaz, tristuraz jendeak esan digu emozionatuta daudela jaien amaiera heltzen ari dela eta bertan bilduko direla gaixoani abesten. Esan bezala San Ferminak azkenetan dira, baina hala ere jai giroa nagusi da oraindik Iruñeko kaleetan begira. Musika, jendea eta festa giroa horrelakoa izaten ari da San Ferminetako azken txanpa. Ikusi! Ugea Lezarrekoak. Arrotxape auzokoak eta Jarana Peñakoak. Australia. I'm from England. United States. Bilbo. De Pamplona. Iruñakoa gara.
gaur amaitu dugu azterketak Bilbon eta segun amaitu, ona autoz eta ondo pasatxera. Barraketara joango naiz. Amaiketako eta ondoren arratsaldean egoko gea txarangarekin edo horrela. Eta ondoren ja, gauan jarautatik edo horrela ibili. We ran with the bulls this morning. It was amazing. We had a great time. Life-threatening, but amazing. Gaur egunean, hemen lagunekin, pizka bat Kalimotxo Tomas, ondo pasa ambiente honetan, ikaragarria da, benetan, bai. Pasarlo bien, esa es, pasarla bien. Ahora voy a ir a comer con mis padres y vamos a ir a tomar algo. Ongi, azkenean 3 urte izan gabe, izaten ari dira oso potenteak. Eta egunero bazkaria, egunero, bai, ongi. I got flipped by the bull. He's injured, yeah. It was fun, I like it. Okay. Ikusi dugu Euskal Herritarrak ez dira Iruñera Sanfermietaz gozatzera hurbildu diren bakarrak, hauek ez dira txarto mudatzen ari, baina badira beste batzuk gozamenerako tarte gutxiago dutenak eta lan ere egin behar dutenak Iruñeko kantoi guztietan izan da hamaika. Eta beste batzu gau pasaz, baina ongi, adoptatu dugu ere bai giri bat, gure kuadrillan, erosi diogu herrikoko zapi bat eta gurekin ekarri dugu. Eta ustut gustora dagoela, ongi pasatzen duela ikusten da, Marianito bat baitare atera diogu eta oso ongi adaptatu da gurekin. Eta bai, Brisbanekoa. Eta zeiten du giri batek, Sanferminetan euskaldun batzuekin. Tortilla patata. Eta jonkola bat. Sangria española ere bai. Zerbo Sanferminak? Bueno, ongi. Gauak hobeto, arratsaldeak baino, baina ongi. Eta zer da Sanferminetan lan egitea? Nik uste denok egingo beharko genukeen zerbait izan beharko zela. Hori da Sanferminetan lan egitea. Gaur izan dugu hemen Kalisto Tabernan kantu bazkaria eta hemen bazkaldu ostean kantatzen. Ikusi gu, kriston giroa dagoela Kalisto Tabernan, zer produztu da Sanferminak taberna honetan? Ikusten nahiko ondo, jendean erantzuna nahiko nahi izan dela eta jende asko gerturatzen ari dela eta antolatutako ekimenetan jende asko biltzen ari dela. Elkartzen gara dugu hemen elkarte bat hortzar elkartea eta hor izaten da bazkaria, gosaria eta goizen zehar joaten gara herrian barna ziste jotzen eta gero bazkaria. Bote batzuk hartu beti bezala, bote ona jarri dugu, ez? Guztio jarri dugu botea, giria izan ezik, giriari gaur gonbidatuko diogu, gurekin etorri da eta farra egingo du, orduan dirua dugunez, hemen Nafarroan jarri diogu botea eta ongi pasatzera beti bezala. Ongi pasatzek ere, gero gaude. Bada Sanferminen bueltakoak horrela Nafarroatik mugitu gabe, Euskal Herriko kultura eta kirolarloko pertsona ezagunek batekin dute Nafarroako suteek eragindako kaltei aurre egiteko herrigoraren kanpainarekin. Herritarrei zeinera guztietako talde, elkarte eta enpresei ere dei egin diete diru bilketan haien alea jarri zaten adi. Duela zenbait aste, gure lurra, hizkuntzaren lurra, suak kiskaltzen ikusi genuen. Bihotza uskurtu zitzaigun Euskararen herriko milaka hektarea erreta ikustean. Baina gure hizkuntzak badu egoera makurrak iraultzeko hitzik, auzolana. Horrexegatik, euskalgintzatik txalotu nahi dugu herrigorak abian jarritako dinamika, bai diru ekarpen zuzena eginez,
bai eta herritarrei diru ekarpena egiteko eskatuz ere. 15.000 hektarea inguru herria zaizkigu Nafarroan. Sua itzaltzeko eta sua itzalita aurrera egiteko piztu da herria. Horren adibide da herrigorak abiatu duen ekimena. Uztailaren 15 arte, diru ekarpenak jasotzen ari dira, lurra bestela kudeatuko duten proiektuak sustatzeko. Halako neurriko suterik errepika ez dadi. Badakigu suteen aurkako behin betiko konponbidea ez dela etorriko norbanakoen borondatez egindako ekarpenen bidez. Baina herritarrek pauso sendoak ematea eta proiektu eredugarriak martxan jartzea izango da berme eraginkorrena. Erakundeek erantzukizunez jokatzeko eta beharrezko diren neurriak hartzeko. Horregatik, dei egiten diegu herritarrei zein era guztietako talde, elkarte eta enpresei haien alea jar dezaten. Eta bukatzeko Nafarrotik Arabara salto, geroz eta gutxiago falta da Andre Maria Zuriaren jaien hasierarako. Gasteizko udalak programazio zabal batekin emango dio ongietorria Zeredonin. Izan ere, Gorka Hurtaran alkateak astearte honetan iragarri duenez, euren ekintza baino gehiago antolatu dituzte abuztuaren 4tik 9 bitartean ospatuko diren festetarako. Etorriona, egitopa, egin ezartu edantza, mugitu txosnati txosnara, batetik bestera. Etorriona, egitopa, dakarraitu barrandan, gaua luzeak dira eta egunak oso motzak. Eta horrela heldu da albistegiaren bukaera gaurkoan, Nil taldeak Lide Hernandorekin batera kaleratu duen bilatzen oreka bestearekin agurtuko zaituztegu. Hala gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.satarian ondo izan eta bihar arte.